Kaixo, eskultura baten iruzkina egiterakoan kontuan izan behar dira hiru atal hauek: identifikazioa, azterketa formala eta azterketa estetikoa. Artelanaren identifikazioan izena, kokalekua, egilea eta noizkoa den esan behar da. Eskulturaren azterketa formalan materiala, kokapena, mugimentua, adierazkortasuna, konposizioa eta eskulturaren eta inguru espazioaren arteko erlazioa. Eta azterketa estetikoan autorea, testu ingurua, joera estetikoa eta egoera soziopolitikoen lotu, lanaren gaia eta artisten arrazoiak eta eragina. Azterketa formaleko alderdiak. Lehenengo atala, materiala eta eskultura egiteko prozedurak. Materiala kentzeko eta eusteko zintzel lanak egiten dira. Horrez gain, material erabilgarrienak kareharria izan da, eta marmola eta alabastroak estimatuenak. Beste prozedura bat, brontze galdaketa da, molde baten bitartez. Buztina, argizaria molde bezala. Beste material batzuk, bolia, hezurra, adarra, burdina eta plastikoa, esate baterako. Kokapena. Eskultura askotan eraiki monumental baten aurrealdean agertuko zaigu. Hirietan, iturrietan, garaipen arkuetan eta zutabeetan ikusten da, eta hileta eskulturak erretauletan eta altaretan. Erliebe eskulturan lana plano orokorretik kanpora irteten da. Erliebea, erdi erliebea, goi erliebea eta barne hutsa. Mukulu biribila esaten zaio gorputz osoko erretratuari, bustua bularretik gora egindakoari eta gorputzen borra gerritik gorakoari. Aurrezteko modua erreparatzen badiogu, eskultura askotarikoak izan daiteke. Zeria, otoislaria, etzanda, zaldizkoa. Formari dagokionez berriz honelakoak dira. Naturalista, antinaturalista, estereotipatua, aurrez aurrekoa, adibide modukoa, iratikoa, hau da espresio barik. Forma idealizatuak ikus daitezke. Esaterako, Greziako eskulturak. Eskulturak aurrez aurre ikusterakoan izan daitezke eta eskortzoak eta ikuspegi askotarikoak eskaintzen dituztenak. Eskulturak beste atal hauek bereiz ditzakegu. Ehundura, material leuna edo zimaurra izan daiteke. Modelatze lana eta argia, batzuetan argi ilunak ikusten dira. Konposizioa, trianguloa itxura izan dezake eta zirkulu erdi baten barruan egon daiteke. Simetria ardatzak, lerro diagonalak edo kurbatuak, kontrapostoa, mugimendu sentsazioa areagotzeko teknika Grezian erabilia. Kanon klasikoak, Grezia klasikoan ezarritako moldea. Mugimentua, eutzia eta azkea. Adierazkortasuna, aurpegiko keinuen espresioa. Inguruko espazioarekiko harremana, volumena eta hutsuneak. Eta azkenean, ikaslearen iritzi pertsonala. Eta hori da dena, eskerrik asko zuen harreragatik,
eta agur.